Gizateriaren ondare izendatzeko egin dugun eskaeraren arira, askok galdetu didazue, zein den izen zuzena. Haizeen orrazia, edo haizearen orraziak, askotan sortzen den zadantza da. Izena, haizearen orrazia da. Zehazki, iparmendebaldeko haizearena. Eduardo Txillidak nahi zuen Galiziatik datorren haize hori, irian sar zedila beretzat hain berezia zen leku horretatik. Bertan egoten zen itsasoari, zerumugari, olatuei eta arkaitzei begira. Eta azken argibide bat jakinmina handikoentzat, pasealekutik gertuen dauden bi eskulturek iragana eta oraina irudikatzen dute. Urrunen dagoenak etorkizuna. Donostia, batera, bagera. Donostia, quiere más.